Auzoetxearen proiektua pixka dator duela 6 hilabete hasi ginen biltzen Egiako gazteak eta ikusi genuen nola orain arteko gure borroka bat ez ere finkatu zen gazteon gaztei bideratua. Eta ikusi zen beharra ez zela gaztena bakarrik, zela zerbait intergenerazionala. Auzoetxea herriarentzat, auzotarrentzat da. Proiektu horretan jaso genituen berez auzoetxean gorpuztu nahi genituen baloreak, feminismoa, antikapitalismoa, kulturartekotasuna, asamblearismoa, autogestioa, eta bar. Gaurkoan ideia zen onkologikoa okupatzea. Onkologikoa 2007-tikan utzi dagoen eraikin badala. Eta maiatzaren bat eguna erabaki genuen, langilean eguna dela aprobetxatuz, kontuan hartuz eraikina hau Kutxabankena dela eta berez bere garaian izan zela obra soziala egiteko eta hain bertan dagoen proiektua da lujozko etxebizitzak egitea. Orduan ikusi genuen oso data eta tokia proposatzala gure proiektua aurrera eramateko. Kutxak hartu duen privatizaziorako bidea eta solar honentzako duen proiektua ere gogo salatu nahi ditugu. Eta sartu dira, orduan guia separatu ingea, ikusi egunen atea zaltzen aizala, separatu ingea eta harrapatu gaituzte talde ezberdinetan, orduan egin duguna eseri eta atea gaituzte arrastaka. Necesito lo que era la antigua entrada principal a oncológica, ¿no? ¡Muripa, mercenario! ¡Auzoetxea! Gaurko hasiera besterik ez dela izan. Auzoetxea espazio fisiko horrek ez dula sortuko, baizik eta gu izango gehala
horren sortzaileak, eta naiz eta gaurkoan jasandako oztopoak eduki, hemendik aurrera ere borroka jarraituko dugula, eta auzoetxea bai kalean eta baita beste eremuetan ere jarraituko dugula nolabait adierazi nahian.